Eta ariketarekin bukatzeko, 6. bertsolaria, Jon Beloki. Hau duzu zuretzako gaia. Urteetan minbiziaren aurka borrokan ibili ondoren, gaur eman dizute alta. Etorri zen behin, nere gorputzan barnera, hartuan nion aspaldidanik, dineuk horretxen tankera, izorraturik iritsi nintzen, onkologiko aldera, baina alaren gaurko honetan, bizirik atera gera, gauza bat behintzat ondo ikasi dut, egunero behar da aurrera. Azkenerako ura bihurtu zen niretzako kartzela, baina alare berde kolorez pintatu nahi nuen gela. Bizipoz batek lagundu zidan, ezin ziteken bestela, ta horren gaizki egon ondoren, ni pentsatu